Kaixo, hortzi Akosta naiz, Gasteizkoa, eta Zia konpainia hortzi da nire izena. Egon naiz 20 urte gimnasia egiten eta casting bati esker, zirku mundua ezagutu dut. Zirku munduan aereoko akrobazia egiten ditut, sokan, sarean, palobira eta lurrean indarrezko eta orekako ikuskizunak egiten ditut. Eta batzutan ere bai, payasoa! Edo ez, zirkua askatasuna ematen dit esperientzia desberdinak bizitzeko. Zorionez, egin dezaket akrobaziak aereoan, akrobaziak lurrean, historiak kontatzeko, gauza asko bizitzeko. Zirku zoragarria da, aukera ematen dizu aereoak egiteko, oihalak, trapezioa, lurrean, akrobaziak, malabareak edo oreka, eta ere bai, zure barnean daukazu sentimendu guztiak nahasteko, tristea jartzeko, pozik, payasoa egiteko. Orduan, zergatik ez? Zirkua da mundu polit bat.